Atzerriko hizkuntzarik indartsuenarekin hasi baino lehen ordea, Euskal Herriko hizkuntzarik aulena aurkeztu behar dizue. Okzitaniera. Ikus dezakezuen bezala, hizkuntza erromaniko honek badu presentzia oraindik, Baiona eta Angelu inguruan. Oso eskualde zabala hartzen du, hainbat dialekto ditu eta Lapurdin hitz egiten dena itsasaldeko gaskoiera da. Gaskoiera Gipuzkoako kostaldean zehar ere hedatu zen eta horren lekuko dira Donostian utzi zituen leku izenak. Aiete, Ulia, Montpas, Morlans, Miramon, Urgull.